Star Warsen kasuan, bai? Lehenengo trilogia, orain aldatu da, ezakit ikusi duzuen azkena, baina orain ja, bueno, hau zuzentzen ari dira, eta ja ez da, holan, baina galaxia osoan, emakume bakarra zegoen, bai? Leia, gero bere nebarekin, hainbeste gizon zeukan aukeratzeko, eta hoen bere nebarekin maite mintzen zen, baina bueno. Uste dut, lehenengo trilogia horretan, hiru pelikula horietan guztietan, bakarrik agertzen direla bi pertsonai femenino. Bai? Eta horren ez dugu gogoratzen zein den bestea, baina nagusia hor dagoena Leia da. Bai? Neska bakarra, ematen du, bueno, errepresentante bat, genero femeninoak errepresentante bat behar du, basartuko dugu. Eta gainera horrek aukera ematen digu, trama erromantikoak garatzeko. Bai? Zer bestela trama homosexualak garatu behar dira, eta hori ere ezin da.